hau izan da 9. Txapelketa, Hondartza Volei txapelketa Tolosan. Hasiera batean zan ostalaritzak antolatua, eta 3 urte sortu zala Tolo Volei elkartea. Erreleboa hartu genion antolatzen ibiltzen zen jendeari, eta guk antolatzen dugu hain, Tolo Volei bezala. Izan dire, zenbaki zehatza ez dakit, baina 220 piko pertsona jokatzen, 33 taldetan. Lehengo urten, baina talde bat gehiago. Ikusten da gorantza dijoala txapelketa, jendea prestatzen da gerozta gehiago, maila gerozta handiago, eta jendeak gerozta gehiago gozatzen du ikusten bai. Ikusi besterik ez da nola dagoen plaza. Lehenengo iten dugu, lehenengo 4 egunetan ligila bat, nun talde guztiek jokatzen dituzte 7 partido minimu. Horrekin ziurtatzen dugu, edozein maila dela eta taldeak daukena, partido horiek seguru jokatzen ditula. Disfrutatzeko, eta gero azken egunean, hastengia kanporaketak egiten. 32 taldeek sailkatu dira, hortan gikan 16, 8, 4, 2, 1. Sorpresa izan da aurtengoa, sorpresa, baina ez da inbeste barruko jendeantzako. Normalian, generaman bolara bat, txampa latinok irabaztezun, 3-4 urte segidan, jarraian, eta hemengo jendea prestatzen hasi da, eta ikusita da lana inez, emaitza dakarrela horrek, ez? Hemengo Tolo Voleien barruan, barrutikan ateratako 2 talde gaiatu dira finalea. Hori guretzako pozgarria da. Ikusten da zerbait egiten ari garela, ez? Guztiz positiboa, leku guztietatikan. Begiratuta, jende pilo bat etorri da. Maila gerozta gorago. Txapelketa herrikoia segitzen du izaten. Nahi dunak parte hartu dezake. Emakumeen parte hartzea bultzatzen dugu euskera. Nire ustez, holako ekintzarik, ekitaldirik gutxi daude. Bueno, egia esan espero inoiz ez espero, txapelketa oso gogorra da, astea luzeitea, nekea, denak sorpresak beti daude, eta egia esan, ez dugu gure voleibol honen nahi nazten zehar, baina egia esan gaurko eguna borobildu dugu eta oso partiduena jokatiteu. Ondo hasi ginen lehenengo partiduk irabazten, gero urrengo 2 galdu genitun, eta urrengo beste 3 irabazide bai da. Gaur hasi gara 16 atzo gauen da, gaur oktabu da irabazten junga da oso ondo jolasten gaina gaurko eguna. Finala Orbelan kontra jokatu duzue, zemuzko aurkarik? Bueno, egia esan gutzako pozgarria, Tolosako jendean kontra jolazteza final bat aspaldiz dala hon, egia esan Tolosako jendea, 2 taldetan, Orbela talde gogorra, 2 neska 2 mutilekin gaina txapelketa guztian jokatuta hori eta oso kriston meritu dauka. Eta egia esan, bagenekin aurkari gogorra zala, baina egia esan partido poitzetzen da gozatu dugu, eta azkenen balantzea gure alde etorria eta pozik. Txapelketa nola prestatzen duzu? Urten zehar, ferialea jutega jolaste askotan, da 2 taldek asko jolastu dugu elkar, da nabaritu gara bai finalen, porque elkarren artean ezagutu eginan.